Eskerrik asko Goiatz txapen gonbitea onartzeagatik. Eskerrik asko zuei. Begira, ikusleen artean gaude Donostiako Lugaritzen eta Euskaraldia noiz hasiko zain bezala gaude, ez? Hilabetetako prozesuaren ondoren, abiatu da Euskaraldia, ariketa kolektiboa, ez? Hitzez ekiteko garaia da aurtengo lelo nagusia, ez? Eta bereziki jauzi kualitatibo bat eman nahi delako, ez? Berez helburua hori da, ez? Bai Euskal Herri osoan barrena guztiok batera, 11 egunez honetan ibiltzea, baina zenbat baino gehiago da nolabaiteko beste jauzi bat gehiago ematea Euskararen ohituretan, ez da? Bai, hori da, eta uste dugu aurtengo leloak ez hitzez ekiteko garaiak aurrera pauso hori emateko gonbita egiten digula, ez? Aurten utzi nahiko genituzke alde batera, ez? Aldala datu kuantitatibo horiek, ez? Eta benetan ariketaren eraginean jarri nahi dugu fokoa, ez? Ezin dugu ahaztu aurreko Euskaraldia, bigarren edizioa 2020ko udazkenean egin genuela, pandemia bete-betean, oso egoera eta baldintza saietan, eta aurtengoak beste zera badauka, ez? Baldintza hobeagotan egingo dugu, eta uste dugu ere jendea animatuta dagoela, ez? Aurtengo Euskaraldirako ikusi genuen udaberrian ere, ez? Korrikarekin zelako irudiak, ez? Ekarri zizkigun korrikak udaberrian, eta korrikako antolatzaileekin batera ere, hor sinergia bat sortu zen bi leloen artean, ez? Euskaraldia hitzez ekiteko garaia eta korrika hitzekin, ez? Ekiteko garaia dela uste dugu, aurrera pauso bat emateko garaia, eta korrikako antolatzaileekin batera ez hori bera adierazi nahi izan genuen urte hasieran, aurten hitza eta ekintzaren urtea izatea nahiko genukeela, eta horretara gatoz udazkenean Euskaraldiarekin. Eta ere berean bada, hasierako oinarri itzulita, nolabait ahalduntze ariketa bat, ez? Bai Euskaldunena eta Euskararen bidean daudenentzat, ezta? Bai, ahalduntze ariketa bada eta gainera kolektiboa, ez? Eta uste dut hor daukala indar handien Euskaraldian. Badakigu ze estres, ez? Pairatzen dugun Euskaldunok, estres linguistikoa deitzen diogun horri, ez? Ez dakigula aldiro pentsatzen ibili bar garela, ez? Ez ezagun baten aurrean euskaraz egingo diot, bai, ez, zelan hartuko du, ez, nik euskaraz egitea, eta orduan askotan erosotasunagatik edo gehiegi ez konplikatzeagatik ez erderara jotzen dugu, eta uste dugu Euskaraldiak ahalduntzeko ariketa hori ez egiteko aukera ematen digula, ez, milaka txapa ikusten ditugulako eta hori izugarria da ahalduntzerako, ez, txapak ikusten ditugulako, babesgune bat sentitzen dugulako, ez, sortzen dugulako txapekin eta baita arigunen identifikagarriekin olako babesgune nagusi bat eta ez gaude bakarrik, ez, eta hori oso importantea da gure lurralde honetan. Bai, egia esan ere, oso dibertsua da Euskal Herria, ez? Eta herri batean bertan ere dibertsifikazio handia dago, egon daitezke oso eremu erdaldunak, eta daude herrialde oso euskaldunak, baina badira ere herrialde erdaldun xamarrak, ez? Euskaldunen ikuspegitik eta gune edo herrialde zain euskaldunentzat bada hemen gaude esateko modu bat, ezta? Bai, eta askotan norberarengan pentsatzen dugu, ez? Eta igual arnasguneetan edo euskaraz bizi diren eremu horietan zalantzan jarri da, ez? Euskaraldia behin baino gehiagotan. Eta pentsatu behar dugu ez bakarrik guregan, ez? Baita ingurukoengan ere bai. Noski guregan eragiten dugu, gure hizkuntza ohiturak aldatzen ditugu, baina ingurukoenak ere bai, ez? Eta uste dut ikuspegi hori zabaldu behar dugula, ez? Askok esate dutelako, eske ni euskaraz bizi naiz. Ondo, baina zure inguru, ez, zure ekosistema horretatik ateratzen zarenean beste milaka hobiz eta belarri prest daude, igual ez dakitenak zu euskaraz bizi zarela, ez? Orduan, animatu nahi ditugu arnasgune horietako jendea, ez, eta euskaraz bizi den jende hori ere txapa jantztera, beraiengatik, baina baita ere ingurukoengatik, ez? Identifikaziorako oso tresna baliagarria delako Euskaraldia eta horretarako txapa ezinbestekoa da. Eta euskararen bidean doazenentzat bada halako gonbite bat, ez? Esateko modu bada zure hemen zaude edo zure bertan egon zaitezke, ez? Bada nolabait harrera edo elkartzeko eta ekartzeko gonbite bat, ezta? Bai, eta aukera bat zabaltzen da, ez? Pertsona horientzako ere bai, uste dut ariketa bat egin behar dugula, ez? Aurreiritziak alde batera utzi, lotzak alde batera utzi, eta ekin.
ekin guregatik eta ingurukoengatik, berriro esate dut, ahobiziak belarri prestek bat dituzte eta belarri prestek ahobiziak, orduan, bueno, ekosistema hori osatzeko, eta danok batera babesgune eta arnasgune erraldoi hori sortzeko behar ditugu bi polo horiek. Laudiokoa zaitugu, eta Laudion bizi zara, ez da, baiaz? Nola bizi da euskara Laudion oroar? Eta zer izan da Laudioko euskalgintzarentzat euskaraldia bezalako ekimen bat? Beitu, Laudion 18.000 bat biztanle bizi gara eta uste dugu, askotan hori esaten dugu, danok elkar ezagutzen dugula. Baina zenbat sorpresa hartu ditugun euskaraldiarekin eta txapak jantzi genituenean 2018an gehien bat eta 2020an ere bai, zenbat sorpresa hartu genituen, Lehen aipatzen nuen identifikaziorako tresna gisa hartzen dut nik euskaraldia, bai Laudion eta bai Euskal Herri osoan. Baina Laudion esango nuke identifikaziorako oso tresna baliagarria izan dela, Zenbat sorpresa hartu genituen, ezagutzen genuen jendea txaparikin ikusi genuenean, eta nik enekien horrek euskara ulertzen zuenik, edo hori hau bizi zenik, Nik uste dut identifikaziorako bai norbanakoenekin eta baita 2020an entitateekin ere bai, Tokiko merkataritzan eta ostalaritzan arigunen identifikagarriak ikusi eta hemen euskaraz egin dezaket eta enekien, Orduan nik uste dut horretarako oso baliagarria izan dela euskaraldia. Eta Laudioko eragileen artean ere saretzeko beste ekimen bat, elkarrekin proiektu erraldoi hau osatzeko aukera eman digu Laudion. Bueno, Arabako koordinatzailea izan zinen, aurreko edizioan, eta orain Euskal Herri osokoa, jauzi handia egia da? Bai, eta oso prozesua berazgarria izan da niretzako, Atzera begira jarrita 2018an hasi nintzen ni, lehenengo harremana euskaraldiarekin egin nuen 2018an Aiaraldeko dinamizatzailetako bat izan nintzelako, eta bertan hasi nintzen, hor euskaraldia bizitzen, herri mailan eragileekin aurrez aurreko harreman horietan, herritarrekin aurrez aurreko harreman horietan, eta hor izan nuen, lehenengo kolpea da euskaraldiarekin. Bigarren edizioan Euskaltzalen topagunean hasi nintzen lanean, Euskaraldiaren bigarren edizioa martxan jartzen ari zala, orduan prestaketa lan horietan murgildu nintzen, eta hor Arabako koordinatzaile izatea egokitu zitzaidan, eta orduan beste ikuspegi batetik edo ikusten duzu proiektua, eta hirugarren edizio honetan koordinazio orokorrean, eta igual ikuspegia gorago jarrita, baina prozesua osoa hasieratik amaierara arte oso aberasgarria izan da niretzako, eta uste dut 3 ikuspegi horiek guztiak direla beharrezkoak euskaraldian, herrietatik hasita eta koordinazio orokorrera arte. Eta egun hauetan nola daramazu zure baitan ardura hauek izatea, ansiedadea jota bizitzaren, urduri? Lasainago, pentsatu baino lasaiago. Egia da, alde batetik bestera, uste dut Euskal Herriari buelta emango dio dela igual 3 edo, eta horrek ere laguntzen du, burua egia da oso euskaraldian zentratuta, baina entretenituta nago, eta niri tokatzen zait igual, aurpegia ematea, baina oso lasainago hemen nirekin, atzean nirekin dauzkadalako lantalde izugarri bat, eta herrietan batzordeak, eta lasainago sinisten dudalako ariketa honetan, eta badakidalako jendea gogotzu dagoela, eta egin egingo dugula, gutxienez aurrekoan baino baldintza hobeagotan, eta hori asko da. Baina nahi gabe ere presio bat egon badago, izan ere dagoeneko ezaguna da euskaraldia, eta lehen aipatu duzu, galdera asko dira kopuruaren inguruan, baina nahi gabe ere hori erreferentzi bada, izan ere aurreko ediziotan ere izan zelako, Orduan presio hori ondo kudeatzen ari zarete, zu ondo daramazu hori, baina zure lantaldean ondo kudeatzen ari zarete hori. Bai, nik uste dut presio hori kentzen ikasi dugula. Datuak oso garrantzitsuak dira, eta lehenengo ediziokoak izugarriak izan ziren, 200.000 kidetik gorak parte hartu genuen euskaraldian, baina uste dut, eta benetan horretan sinisten dugu, ariketaren eraginean jarri behar dugula fokoa. Hori delako lortu nahi duguna,
nik askotan esaten dut, nahiago jende gutxiagok parte hartza eta ondo, eta benetan eraginkorra eta bere hizkuntza eta gure hizkuntza ohiturak aldatzea, milaka eta milaka pertsonen datu horretan fokoa jartzea baino, ez? Orduan hori izan da gure aurtengo helburuetako bat, ez? Fokoa kualitatiboan jartzea eta ariketaren eraginean eta horretan saiatzen gara gutxienez. Beraz, aurtengo Euskaraldiak itzal bat edo arrasto bat utzi behar duela alegia. Parte hartu dutenen artean, ez da? Hori da, guk esaten dugu, ez? Euskaraldiak 15 egun irauten ditu, baina 16etik aurrera ere nahi dugu, ez? Poso hori uztea, ez? 15 egunetan hasi garen, ez? Egin ditugun aldaketa horiek mantentzea nahiko genuke, hurrengo 365 egunetan ere, bai. Tailaraldean hasi, Araban jarraitu, Euskal Herriko dinamizatzailea izateko bide horretan, zein izan daula aipa daitezken artean adibide zirraragarri edo aipagarria den kasu zertzen bat? Nik uste dut Euskaraldiaren antolaketa bera. Nire oiloipurdia jartzen zait, bakarrik pentsatzean 400 batzordetik gora sortzen direla herrietan, ez? Eta Euskal Herri osoan ariketa hau aurrera eramateko, ez? Lehenengo edizioan, jendearen ilusioa izugarria izan zen, eta hori izan zen, ez? Behin eta berriro errepikatu zen hitza ilusioa eta konplizidadea, ez? Bigarren edizioa oso baldintza saietan egin genuen eta atzera begira jarrita izugarria iruditzen zait batzordeek egokitzeko izan zuten gaitasuna, ez? Izugarrizko ez jakintasun egoera batean egin genuen ariketa eta aurreko prestaketa guztia, ez? Ez genekien hurrengo egunean zer gertatuko zen munduan. Eta batzorden erantzuna izugarria izan zen, egunero egokitzen egoerara eta pentsatzeak soilik ni emozionatu egiten hau, benetan esaten dugulako batzordeak direla Euskaraldiaren motorra eta horrela da. Batzorderik gabe, ez, herrietan egiten den lan izugarri hori gabe elegoke Euskaraldirik. Asko kosta da edizio berri hau martxan jartzea pasatakoak pasata azkeneko 2020, 2021 bat? Esango nuke ezetz, ilusioz prestatu dugula 3. Egia da gure koordinaziotik, ez, gure helburuetako bat izan dela parte hartzaileei prozesua erraztea, batez ere izen ematearena, ez, orduan berresteko aukera jarri dugu eta ez zerotik izena emateko, ez, aurreko ediziotan parte hartu zutenei, eta, horrekin bai izan ditugula buru hauste batzuk, ez? Kanpora begira, erraztasunak eman nahi izan ditugu, baina, barrura begira ez da horren erraza izan, ez? Baina nik uste ilusioz lan egin dugula, baldintza hobeagotan egin dugulako edo egingo dugulako aurtengo ariketa eta indar hori hartu genuen, ez? Aurreko esperientzia gazi gozo hori oinarri hartuta. Eta dagoeneko Euskaraldiaren mekanismoa, ezaguna da gutxi asko, rolak daude, ariguneak daude, baina guazen txapeko irakurle ohikoena euskalduna da. Euskaldunak diren aldetik, hau bizi direnen aldetik, gerta daiteke nolabait mekanismo hau errepikatzearen poderioz, nolabait lasaitu, aspertu edo motivazio falta bat egon daitekela? Bai, izan daiteke, 2 urterik behin egiten den ariketa da, eta Euskal Herria oso anitza da. Orduan jende bat egongo da, benetan euskaraz bizi dena eta igual hor aurrera pauso gehiegirik egin ezin duena, baina badago jende aurrera pauso asko emateko prest dagoena eta hori adierazi digute, ez? Orduan ekosistema guzti hori hartu behar dugu kontuan, ez? Eta batzuentzako igual errepikakorra izan daiteke, baina beste batzuentzako benetan aukera paregabea da Euskaraldia, apurka-apurka, ez? Eta edizioz edizio bere erronka propioak jartzeko, bere lorpen horiek adierazteko, ez? Orduan, ia da 2. edizioan saiatu ginela, ez? Berrikuntza bat sartzen ariguneena, oso zaila izan zen horiek aurrera eramatea pandemia garaian, eta horregatik 3. edizionetan ez dugu berrikuntza handirik egin. Baina nik uste Euskaraldiaren edizioak aurrera joan ahala, berrikuntzak sartu behar direla, hori ez, motivazio hori edo aspergura hori gainditzeko hori xe. Belarri presten, txapa, soinuan dara mazu, ezakitan elkarrizketarako edo zu belarri prest bezala izena eman dezulako? Nik belarri prest bezala izena eman dut, eta lehenengo izan hau bizi izan nintzen, eta ikusi nuen ez dala horren erraza.
hau bizilez jokatzea, ez? Horrek zer ikusi dauka behar bada Laudion bizi zarelako? Izan daiteke. Ez da erraza hau bizi rola. Esango nuke ez Laudion, ez beste inon, ez? Eta hori bai azpimarratu nahi nukeela, ez? Ondo dago saiak... Barkatu, eske hori galdetzen izun. Bai. Ze badago alako eztabaida, ez? Zu Euskaldun peto-petoa zea eta Belarri Presten txapa daukazu jantzita. Batzuk uler dezakete zuk hori egiten dezula euskararen bidean dagoen jendea zuregana gerturatzeko, edo ez? Edo zergatik da? Nik nire buruarekin ariketa zintzoa egiteko erabaki nuen ja bigarren edizioan Belarri Prest izatea. Lehenengoan hau bizi izan nintzen eta ariketa enuen ondo egin. Osea, zintzoki izateko, benetan enintzen hau bizi izan 11 egunez, 24 orduz, ez? Askotan euskaldun baten aurrean egon eta enuen euskaraz egiten, ez? Edo lehen hitza beti enuen euskaraz egiten, ez? Orduan niri bigarren edizioan hor egin nuen hausnarketa bat, zeta esan nuen. Ostra, igual Belarri Prest izan behar dut eta ariketa ondo eta lasaiago egin, espektatiba handirik gabe, noski aurrera pausoak ematen jarraitzeko, ez? Batzutan ere beldurra daukagulako Belarri Prest jarrita igual komodo sentitzeko, ez? Eta orduan nik nire egingo dut, egunero bezala, ez dut aurrera pausorik emango. Baina uste dut importantea dela ariketa ondo egitea, ez? Eta presio hori kentzea. Askotan sentitu dugulako, hau bizita Belarri Prest rola gaitasunarekin lotu direla, ez? Eta ez jokaerarekin. Eta ondo moldatzen naiz euskaraz, baina ez dut nire buruagai ikusten, ez? Adibidez Laudio batean lehen hitza beti euskaraz egiteko, edo euskaldunen aurrean beti euskarari eusteko, ez? Eta horregatik erabaki dut Belarri Prest izatea. Aurten bai dago berrikuntzat lorpenekin eta erronkei begira, ez? Nolabait egindakoak zentzua izan duela frogatu nahi dalako, ez da? Zuen lehenengo pertzepzioa zer da, betetzen ari dela hori, zuek jarritako proposamen berri hau, lorpenak ikustearaztearena, ze feeling edo feedbacka jasotzen ari zarete batzordetatik? Bai, gure aurtengo helburu nagusia esango nuke hori bera dela, ez? Lorpenak identifikatza, lorpenetaz ari garenean ari gara aurreko bi edizioetan, lortu genituen urrats txiki horiek identifikatzeaz, eta baita ere gure buruari erronkak jartzeaz 3. edizio honetara begira. Hasieran esango nuke kostatu zala, horiek ulertzea eta jendeak hausnarketa egitea eta identifikatza ze lorpen izan zituen aurreko euskaraldian eta zer lortu nahi duen 3. honetan, ez? Baina ja adibideak entzuten dituzunean eta bai norbanakoen aldetik eta baita entitateen aldetik, ez? Jende animatu da bere lorpenak identifikatu eta ikusaraztera eta urtengorako erronkak jartzera, ez? Uste dut dela apur bat adibideak ezagutzea eta gogoratze dut lehenengo edizioan, uste dut Nafarroako herriren batetan oso bideo bat oso birala egin zala, ez? Zala, herritar bat txaparekin ikusi zuela bere kartera edo kartak ematen zizkion pertsona, ez? Eta oso bideo birala egin zen, benetan jendeak ikusi zuelako, ze aurrera pauso txikia, ez? Baina ze sorpresa handia hartu zuen eta hortik aurrera benetan beraien hizkuntza ohiturak aldatu zituzten, ez? Orduan horrelako aurrera pauso txikiak identifikatu eta ikusarazi nahi ditugu benetan euskaraldia eraginkorra dela erakusteko. Bada beste elementu bat, aurreko edizioan sartu zena Ariguneena, eta nire pertzepzioa da Ariguneen kopura igotzen ari dela. Euskal Herri osoan ere hori esan daik ez, Ariguneak kakoak dira lanean, erosketak egiten, edo toki handietan gune zehatzak jarriko direlako. Bai, Arigunak euskaraz lasai aritzeko guneak dira, ez? Guk esaten dugu babesguneak direla, ez? Eta zergatik diren babesguneak hau bizita Belarri Prestez osatuta daudelako, ez? Horrek esan nahi du, guk Arigunaren identifikagarria ikusten dugunean, bertan euskaraz lasai aritu gaitezkela, ez? Eta hori asko da. Asko da identifikagarri bat ikusi, ez? Txapa ikusten dugun moduan Arigunen identifikagarri bat ikusi, gure lantokian, supermerkatuan,
ez dakit ez, entitate hitza esaten dugunean enpresa handiak datozkigu burura, ez? Baina gure egunerokoan entitate askorekin daukagu harremana, ez? Guraso elkarteak, dantza, kirol elkarteak, eta gune guzti horietan, ari gunen identifikagarriak ikustea, babesgune izugarria, ez? Sortzen du. Badakigulako bertan gutxienez euskara ulertzen duen jendea topatuko dugula, ez? Eta orduan gu euskaraz lasai aritu gaitezke bertan. Eta egia da, aurreko edizioaren berrikuntza hori izan zala, milaka arigune sortu zirela Euskal Herri osoan zehar, baina asko ezin izan ziren martxan jarri, ez? Eta benetan praktikan jarri arigunak eta taldeetan pandemia zela, eta bai, esango nuke aurten, arigune horiek, eta igual berriak ere sortu direla, eta benetan izango dugula aukera ariketa taldean egiteko elkarrekin. Bueno, behin baino gaitan aipatu, Euskal Herrian barrena euskararen egoera oso bestelakoa dela alde batetik bestera. Ez da berdina Dunan, edo Laudion, edo Elorrion, edo Zaian, ez? Ezakite gero orokorrean, euskaraldiak nola neurtuko du ariketa kolektibo hau? Aurreko ediziotan bezala ikerketa abian jarriko dugu aurten ere, SIADekok gidatuko du ikerketa hori eta fokoa jarriko du norbanakoengan eta entitateengan. Orduan, galdetegi, lagin bat egongo da, ez? Galdetegi batzuk erantzungo ditugu, focus group batzuk ere egingo direla uste dut, eta apur bat hori da, ez? Eragina neurtu nahi da Euskaraldiarena, Euskaraldia aurretik, Euskaraldia bitartean eta Euskaraldiaren ondoren, ez? Ikusteko benetan ze eragin duen Euskaraldiak eta batez ere poso edo arrasto hori uzten duen ariketa amaitu eta gero ere. Eta zergatik da ona gizarte ekimenak edo herri ekimenak eta erakundek bat egitea? Lehen aipatu dut, uste dut Euskaraldiaren gakoa eta arrakastarako gako nagusia dela elkarlanean aurrera eramandako ariketa badala, ez? Hasi erakunde publikoetatik, entitateetatik ere bai, ez? Lehenengo izan sustatzaile izan ziren, baina eragile aktibo dira aurreko ediziotik, eta norbanakoengana ere bai, ez? Uste dut hori dela Euskaraldiaren gakoa eta arrakastarako mekanismoa elkarlanean egindako ariketa badala, eta uste dut horrek horrela sentitzen dugula gure, ez, Euskaraldia. Bai norbanako soil bat batzordean bolondrez moduan aritzen dela, bai entitateetako ordezkari edo zuzendari bat, ez, esaten duena, guazen Euskaraldia gurean ere martxan jartzera eta erakundeen publikoen babes horrekin, ez. Uste dut hori dela Euskaraldiaren gakoa. Hau galdetu izuz, pentsatzen dut Aiaraldean edo Tolosaldean, Tolosaldekoan izelako, egongo delako euskararen militantea dana, eta oso kontzientea da erakundeen aldetik tarteka ze eredu zatar ematen dira. Orduan, Euskaraldiak zer da, alako proba moduko bat zeinean euskararen militantearen kuraia hori eta erakundeen asmo hori bat egiten duten horretan, alako tailer moduko bat da, froga moduko bat. Bai, nik uste dut froga gisa hartu behar dugula eta inon ez dela horrelako antolakuntza eredu bat egon, ez? Eta uste dugu funtzionatzen duela, bere gauza hon eta ez hain honekin, eta asko daukagu hobetzeko ziur, baina uste dut guztiona dela Euskaraldia, eta hori dela gakoa. Guztiok bat egiten dugula bertan, guztiontzako ariketa badala, bai guretzako eta baita inguruentzako, eta horrela sentitzen dugula bai norbanakoek, bai entitateetako ordezkariek, eta baita erakunde publikoko ordezkariek ere bai. Eta erakunde publikoetako ordezkariak, foru aldundiak, udalak eta oro har, zure tokitik, orain zauden tokitik eta zatozenetik ikusita, egiten uzten dizue, aukera egonda eroso lan egiteko? Bai, eske elkarrekin egindako zerbait da. Ez da zeozer gurea beraien babesarekin egiten dugula, ez? Elkarrekin sortutako zerbait da, ez? Bai gu erakunde publikoekin eta gu aldi berean batzordeekin, ez? Orduan hor, zirkulu bat eta elkarrekin egindako zerbait da. Nuke esango gurea denik, baizik eta guztiona dela, eta uste dut hori dela azpimarratu beharrekoa, eta gakoa horrelako ariketa sozial erraldoi bat aurrera eramateko.
Bueno, hemen gaude eserleku honetan eta funtzioa astera doa. Beraz, goza dezagun Euskaraldiaz eta 15 aldi ona izan dadia. Eskerrik asko. Euskaraldiaren rola oso zurrun bizin duten herrikeriak lasaitze aldera, belarriprest modura itortzeko moduko bekaturen bat kontatuko aldi guzu. Bai, lehen kontatu dut ez, hau bizilez izen emanuela lehenengo Euskaraldian, eta bigarren eta hirugarrenean belarriprest gisa eman dudala izena, erosoago egiteko ariketa eta presio hori leuntzeko, ez? Izango nuke hori dela nire bekatua, baina ahaztu gabe aurrera pausak ere eman behar direla eta horretarako gonbita ematen digula Euskaraldiak, ez? Orduan, belarriprest bai, baina Euskaraz asko eta lasai aritzeko prest. Ordezkari politiko batzuentzat Euskaraldia gau beltzaren pareko da. Alegia, izutzeko moduko zerbait, ziur baietz, hala biziko dutela ez, ordezkari politiko batzuek eta baita norbanako batzuek ere. Baina, jarri dezagun fokoa beste ongan, ez? Benetan ariketan sinisten dugun ongan, hoiei esker ez, edo guri esker, Euskararen bizi berritze prozesuan aurrera pausak emango ditugulako horrela. Txapa soinean eramatea baldintza bat izango da egun hauetan. Eta txapa ematea, bai, gure egitekoa hori da ez, azken hilabeteetan eta 15 egun hauetan txapa ematen jarraituko dugu. Horrela adierazi zuen Kike Amonarrizek ez, irailaren 28an norbanakoen izen emate irekiera ekitaldian. Eta txapa ematen jarraituko dugu txapa janztearekin batez ere ez, sinisten dugulako txapak superbotereak dituela, ez? Hasieran broma moduan esaten genuen, baina benetan sinisten dugu Euskaraldiko txapek superbotereak dituztela, ez? Eta ikerketek ere hala adierazi digute, ez? Txapa soinean daramagunean ariketa erosoago eta hobeto egiten dugula, ez? Orduan uste dugu txapa benetan eraginkorra dela ariketa ondo eta eroso egiteko eta beraz Euskaraldia eraginkor izateko. Jertxe dotorea 25-30 euroko prezioan, plastikorik gabe iritsi da. Aldiz, 5 euroko banderatxoa zelofan artean. Norena izan da ideia? Ustut, hau duela 2 urte izan zala, ez? Banderolak plastikoan saltzen genituela. Lehenengo aldiz, saldu genituen banderolak 2008an, eta aurten ja ikasi dugu, bigarren edizio horretatik, eta aurten txukun paperezko gutun azal batean saldu ditugu banderolak, beraz, gonbita hemendik ere banderola horiek erosi eta zuen entitate edo etxean leihoan jartzeko Euskaraldiari ikusgarritasuna emateko. Euskaraldiarekin pipertuta eta kritiko denari zein txapa jarriko genioke, izenik bururatzen, egia da, azken aste hauetan meme asko jaso ditugula, ez? Txapekin, ez? Belarri bero eta horrelako izenekin, baina Euskaraldiarekin pipertuta dagoenari agian belarri ondoko bat eman beharko genioke. Eta Euskararen eguna da abenduaren 3. Que ya no quiero nada que no sea contigo. Quevedo kantariaren pare sentituko zara Euskaraldiaren biharamunean. Askotan pentsatu dut, ea noiz heltzen den abenduaren 3, baina uste dut nostalgiaz ere biziko dudala, ez? Euskaraldiaren amaierako egun horiek, eta abenduaren 2 edo 3 ez da ezer amaitzen, ez? Gero balorazioak egin behar ditugu eta prozesuak jarraitzen du, beraz esango nuke nostalgiaz biziko ditugu dudala azken egun horiek, eta igual aje emozionalarekin ere bai, baina hortik aurrera ere lanean jarraituko dugu, inkluso 4. edizioari begira. Listo. Vale.